txiste asko gaztelaniaz egiten dira. Bai. Zergatik? Euskaraz ez dugulako hainbesteko konfidantzarik? Ez dakit, hori igual sexuan bezala, no? Sexua, segun ze hitz, segun ze... Euskaraz ez dira entzuten, no? Ez dakit nola esan. Da, como euskaraz... Ni trio bat me parece lo más. Trio bat, baina ez da sekula, hein? Euskaraz ez dugu sexua praktikatzen. Zure egoerakin ere, garun paralisiakin ere, horrekin umorea egiten duzu. Badakizu noiz etorri zan, klak hori txip aldaketa eta zure egoeraz parre egiteko momentua noiz iritsi zen? Ez dakit, beti aukietere bai umore beltza. Eta gustatzen zait nire buruaz parre egitea. Bat nanak hau bizitzan alde ilun bat. Umoreak lagundu dizu aurrera egiten? Ez que umore gabe ez imaginatzen ze izango zan bizitza. Alaken, a la película tumbayan, me responde la película baje sus Maria jainkoa zen. Ez da berdina nik egin minusbaliai buruzko txiste bat edo beste dozainek, no? Bakoitza bizidunean beste indar bat hartzen du. Hori da zure abantaila. Abantailetako bat. Gehiago daude. Zeintzuk? Adibidez, nire monologoan tokezito minus izena du. Edo euskeraz minus ukitua. Eta gaia hori da minusbaliaren abantailak. Da, saltzen dut minusbalia txoio bat izango balitzu bezala. Ai, no. Alaken, a la película tumbayan, responde la película tumba, Jesús Maria jainkoa zen. Aparkatzeko lekua dakazu. Adiskideo, ikusetan. No me sale. Eta adibidez, zu oholtzara igotzen zarenean, eta zure umorea egiten duzunean, zer bilatzen duzu? Garun paralisia duten pertsonak beste modu batean begiratzea, publikoak erreakzio hori izatea, edo ze helbururekin egiten duzu? Beste errealitate bat erakustea guztan zait. Beti eukiko ez minusbalia unerekin, orduan alu izan etxaia edo laguna. Eta orduan nik laguntasun hori, minusbaliarekin daukaten laguntasun hori aprobetxatzen dut. Bentsat pentsarazteko. Denbora gero egual etxea jungo dira eta ja ez dira gogoratuko, baina denbora hotan pentsatuko dute. Bai, ez nuen hori hola imaginatu.